Naiz irratian, bigarren kafea. Urte berri on denoi! Urte berri on! Bai, urte berri on! Ze ondo gabonak, eta urte berria eta gauza horiek. Venga, bromak aparte, bai, urte berri on guztioi, eta ongi etorri bigarren kafearen 2021 garreneko lehenengo saio hontan. Bueno, urte berri bat, aste berri bat, eta oso energia ona daukagu gaurko, oso energia ona daukagu gaurko gunak, ez? Bai, hombre. Bai. Ni super postik nau. Zeatik? Ztai ba? Ui, nik badakit. Asteburua ondo joan da? Ui, ziur, Faribak Yale Unibertsitateak atera berri duen ikerketa irakurri duela. Eta zer dio bai ikerketorrek? Nikolas Kristaskek 2021erako iragarpenak egin ditu, eta, bueno, badirudi urte honetan libertinaje sexuala biziko dugula. Nekin manik, asteburua etzan, baino, datorren asteburuan berri honak. Bai, katedradunak gizarte eta sexu estanda iragarri du. Osasun krisiak esarritako murrizketak kendu ondoren noski. Eta sexu estanda horrek 2024 arte iraungo duela esan du. Osa, beste 3 urte sexu estanda. Fucking all time. Barkatu, eta norbaitek idatzi digu, catch your lips if you read this. Bueno. Ikutu zen Espainiak hau irakurtzen baduzu, Tope. Just for fun. Egin dugu, mucho handi bat, majo? Eta, bihotzak bialdu izkigute periskopetik. F bidaiak F. Atxaldeon bat, orte berrion. Beraz, 2024 arte, zipli zapla. Vale. Ez diren beste urte, eta gero zer. Gerokoak, momentuz disfrutatzera. Ez dago gaizki albiste hon batekin astea. Ez, ondo. Bueno, bai, gauzak ez dira inbest aldatu, Eguteki aldatu dugu, baina bestela... Bai, adibidez, Trumpe kasarre jarraitzen du. Georgiako estatu idazkaria mehatxetu du hauteskunden emaitzak aldatzeko. The Washington Postek zabaldu du grabaketa. Georgiako estatu idazkaria presionatu zuen errepublikanuen aldeko 11.780 boto aurkitzeko estatu hartan, boto horiekin Trumpek eskuratuko luke garaipena Georgian, eta ez Joe Bidenek. So, look, all I want to do is this. I just want to find 11,780 which is one more than we have. Because we won the state. Bai. Ze esan du, itzuli, goiuri, ze esan du hor? Ez, esadio Georgiako estatu idazkariari aurkitzeko, ala edo ala, 11.780 boto, ze horrekin Biden irabazi dio, ze Bidenek 11.779 boto dauzka. Behar ditugunak baino bat gehiago. Oida. Behar ditugunak baino bat gehiago. Baina, gira da, 2021arekin tematuta zebiela, mundu guztia badoala 2020, baina gauzak hainbesteen beste ere, ez da gitaldatu diren, ez? Eta zema sartu dan Donald Trump, hau txien ez duzun abaritzen horre, boten dugu beste urte sartu dana. I just want to find... Jogeta marrurte du irabazi. Ez que gauza esango izut, urte betetxek kolpe handia jotzen dute. Zela galetu goiuriri da, hola, kezkatuta 27 atorkiolako. Baina, guaindik ez. Koetxaua, 27 urte, ja, horratzera bueltari gabe. Rokan adina da hori, gainiko, niño. Karrakan repizki jarriko dugu. Bai. Bueno, hau 2021 ez tala inbeste aldatu, ez? Eta koronavirusarekin be aldaketa gitxi. 3. olature goiez. Gaur elkartu da labiren batzorde teknikoa, pandemiaren bilakaera aztertzeko, eta positibitasun tasa gora indeu. Positibotasun tasa gora indeu hainbeste. Hainbat egunez jarraian. 3. olatoa dator, batzuk olatu virtualak egin nahi dituzte. Batzuk horretara joan nahi dugu. Korea del Surfera. Txistako. Eta beste pandemia bat ere, Euskara fobia deiturikoa iritsi da 2021 eneko sagardoik bera kontatu duen bezala, Euskararen aurkako eraso bat jasan zuten atzo Gasteizko printzipal antzokian, Euskal Herriko Gazte Orkestra Fundazioak antolatutako kontzertuan, gauzak ez dira aldatzen hemen ere. Hablamen kristiano, esaten digute, Euskal Herrian gaudetaz, euste dute.
Hablame cristiano, esaten digute, Euskal Herrian gaudeta, Baino urtea elurtuta hasi dugu eta hori ona da. Akizu ez zer esaten duten. Urtarrileko elur, burdinezko elur. Torrek zesan nahi du. Ez dakit, baina gehi dauzkat, 8 egunez ama ditu lurrak, handikara amaizun elurrak. Zer? Zer? Baina bian gozade? Zer paseatzu, Bida, ez dakit, baina nik badezpada prestatu ditut hemen atxotitzak. Bueno, baina badago bat ulertzen dutena eta ziur zuek ere ulretuko ez dutena, Negu elurtxu urte garitxo. Beraz, itxura ona dauka urteak. Bidea desagertzen dizunean Zangonezun, zergatik izkutatzen zaren Toitzen zuen gabe denbora. Urtarrilak lau da gaur, guk urteko lehenengo saio egin dugula esan bai, edo egiten ari garela esan bai, baina gizartea hor dabil, urtea birrasmatzen, asmo berrituekin, eta guk asteleneroko gidoiari helduta, ez dakit, eta hori gauzak asmatzeko egun ezina proposagoa dela gaurkoa. Ze, pentsa, gaurko egunez jaio zen Isaac Newton esaterako. Haze lotura indezu, niño. 1643an alegia atzo. Fisikari, filosofo, teologo, alkimista, matematikari eta asmatzaile britainiarra gaurko egunez jaio zen bai, baina ez da bakarra. 1809an Louis Braille jaio zen eta itxuen irakasle izan zen eta bere izena daraman irakurketa sistemaren asmatzailea izan zen. Eta jaizioz, baina gaurko egunez beste asmatzaile batek egin zuen astopotroana. Bueno, edo ez, historialarizek ez dire ados jartzen horren inguruen. Bai, badirudi, 1903an Thomas Alva Edison eta Luna Park zirkoko jabeek Topsy elefantea giltzutela 6.600 voltioko korronte alterno iturri baten bidez. Korrontearen gerra bizi zuten estatu batuetan, korronte alternoa eta jarraiaren aldekoek Nikola Tesla ere tartean zen. Baina batzuk diote ez dela egia eta Alva Edison ez zela bertan izan. Edozein kasutan korrontearen guda amaitua omentzen jada eta etzai oso garbi geratzen zertarako akatuz den orduan Topsy. Bai, eske hori top secret da. Wow. Akaso James Bondek ikertuko zuen hori? James Bondek, baina hori 50 urte beranduago izan da. Ai, Fariba. Inigok txiste egiteko goazuen goizetik, eta uste dut bere trampan erori zarela. Ja, graziaz dauka, baino James Bond ornitologo estatu batuarra izan zen, 1900 urtean jaio zen, eta, en fin, isiltzen naiz. Bueno, ez naiz isilgo, beste gauza dauket kontatuko, bai. Urtarriaren laua edabideak sortzeko egun aproposa da. Batez ere, edabidea, tira, nola esan nola sutilki, konservadore xamarra egiteko balin bada. Gaurko egunez, 1870an La Nación egunkaria jaio zen Argentinan, eta 12 urte beranduago La Voz de Galicia, Galizian. Bai, bueno, oso ezkertiarrak ez dira, ez. Bueno, errematatzeko 1957an Der Spiegel astekari politikoa sortu zuten Alemanian. Pixkat azento frantzesa. Ni oso eklektika naz izkultzetako. Oso ondo gaur izenaka oskatzen, Nik uste, goiurik bi janditula, eta ni super txintxo naizelako, fasaizkio dala, baina. Baina, aurpegia ikusi dizu. Bueno, izu, Der Spiegelekin jarrituko dugu. Bai, barkatu. Nazi batzuk fitxatu zituzten, eta SS-eko kide horiek nazismoa pixkat zuritzeko, baina bestela dena ondo. Aizu, kuriosoa da, ze horietako bakar bat eretzen astelen batean abiatu. Ze, ez da okizatik, baina, bueno, ez zaitarritzen, haze astelena... Baina ez aldego esan pozik gaudela sexu estandatorrelako. Ja, baina, hau da, bataz bestekotasunaren teoriak bezala, nor jandun eroi askoa. Gizarte modernoan, bataz beste, gizabanakoak, oi asko bi jaten dituela, astean. Eta galdera da nor jandun eroi askoa. Nor jandun eroi askoa. Eta gibanik, ze martxa. Nik gaur, jandeto jaskoa. Izterra? Eta mangoarekin gainera. Ai, bueno, nik astelen daukatela fiskat, baina, bale. Lasai, zure astelen arintzeko efemeride prestatu ditugu, Gaurko egunez, jaio zen Michael, nola esaten da, Inigo? Michael Stipe. Michael Stipe. Bueno, vale. Baina, ze baina. A ver, eske gauza esango izuet. Michael Stipe, vale, makina bat da, bere musika zoragarria, eta oso ondo,
Baina, hombre, ez diazu eukatuko bere komposizioak bai direla pixkat astelen girokoak, ez? Hala, astelenean bizi izan balitu zela. Ai, gabonetako grintxari astelenetako grintxa gaitu zaio. We need shiny people, Iñigo. Shiny happy people! Michael, stay on the air. Shining happy people laughing. Meet me in the crowd. People, throw your love around. Love me, take it into town. Happy, put it in the ground where the flowers grow. Eta gaurko egunez kaleratu zituen bere lehen bikantak Elvis Presley handizek. Those familiar roads. Hau, Edith Piazza. Ze gaztetxo. Elvis. It wouldn't be the same without you. Jama. Bera da, I've wasted my love on a careless romance. But I Zegin diazu, omenalditxo bat honekin. did again. Eski kantak izena du Wouldn't be the same without you. Had the chance. It wouldn't be the same, it would be better. Zerrilla! Zen necesidade. Bueno, eta gaurko saioan zer daukagu? Holako astelenak usuzukin jo ondik esara anteratu. Ez? Nik kirola egitea proposatuko dizuet. Aha. Eta nik surfari buruz txingo dut. Venga, bale, bazilatzen nahi zeatez. Edo urte berriak kalte asko egin dizue, edo... Zeba? Ah, bueno, lasai, Tegit. Iñigo, ikusiko duzu. Baina lasai, ohitura zarrak ere mantentzen ditugu, Gaur, nora oteizak, betiko lez, txakurren inguruan itzengo digu. Venga, hasin behar deula. Ai, ama, nola maite dudanik nere lana, ez pentsa. Venga, bale, urtarriak lau ditu gaur, eta gabonak pasa dira, eta santzi guten egu berriak, argi berria, eta arratsaleko lauak eta 12 minutu dira, eta badirudi gaueko 10 direla, ez dagoelako argirik mundu honetan, non dago eguzkia? Hemen! Bale, isiltzen naiz, urtarriak lau ditu gaur, eta, txarrenari honena, eta nahiko dio baino zerresa izango, astelena da, ongitorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin Goiuri Ezeiza! Arratsaldeon! Urte berrian! Fari Basihan! Uriarte, bai, hemen. Beti azte zait? Abize bat bakarrik zarezu. Bai, ze bigarren aztuite zait? Ez Sihanek ja behartzen hau, konzentratzea pronuntziazioakin eta Seikan ez esateko, eta txain berri hasiko. Zuekin, Goiuri Ezeiza Arandia! Epa. Urte berrian! Fari Basihan Uriarte! Txalo inigo, urte berrian. Konstako zaite! Bai, atasko iten dit. Eta izketan ari izana, Inigo Asensio elurbide, eta bigarren kafeak gaur egun 23 ditu eta elurra badugu bideetan, bai. Baina argi gutxi, ongitorri bigarren kafera, arratsaleko 4 eta 14 minutu eta bide batez, urte berri on, bai, Marko Auteur eta Twitch bitartez jarraitzen gaituzten plataformako kide eta lagun guztioi, ari gara pixkanak agu ere, Twitch euskalduntzeko bideo horretan lan egiten, 3000 Twitcheko lankidekin batera, eta hainbeste jenderekin batera lortuko dugu hori ere. Urte berrirako eskaeren zerrandoan sartuko dugu.
Eta zer egin dezakezu elurretan nola ibilgailua ataskatu bat zeizu? You can walk like a motherfucker. Horrela izena du kantu honek. Ghost Funk Orkestraren Walk Like a Motherfucker kantuarekin abiatuko dugu urteko lehena. Segurire ibiltzea tokatuko zaigu modu batera edo bestera. FD bidaiakek esaten digu, elur mordoa, proposatu zuek, nora joango garen, legearen barruan nora bidaiatu dezakegun elurraz gozatzeko, izue? Say, ain't nothing in this world you won't mind. Easy to unwind. Play, looking shady pair of eyes. Must be such a crime. Taking off my sunglasses inside. Try to keep a safe distance on a vacant life. Empty styles from an empty mind. Badalki atorgo kantu hau giroan sartzeko, ze onartu behar dizut, atzo Nadia Erostarbe surlariari ikusi niola Instagramen bideo bat, olatu bat hartzen ola alde batetik besteraino luzetu barrena gozo, kantu honekin, eta pentsatu nuen, kantu tzarra, hau biharko saioa azteko modukoa. Eta guk, bide batez, badaukagu aukera, biharko saioan, gaurko saioan, surf giroan murgiltzeko. Hori, segituan izango da, barkatu, hemen izan bakar bat ondo oskatu ez duena, enaiz ni izan, baina... Bakar bat ere ez? Ez dakit, igual bai. Segituan, harituko gara surf giroan. Naiz irratian, etzaizua gertatzen igual, norabaitea deitzen dezue, eta kaixo, bai, nor da, eta naiz irratia naiz irratia naiz, hor dago aukera basartzeko bukle batean, naiz irratia naiz, amaiera gabeko bukle batean. Begira, hau ez dugu mikrofonotik kanpo hitz egin, baina egia, problema de xente ematen dituela, ze, klaro, hau kaixo aserrasti naiz. Eta hor tarte bat egiten dut naiz irratiko gazetaria. Bestela, klaro, zuk dena entonazio berdinean esaten baduzu, hau kaixo egunon asierrasti naiz irratiko kazetaria. Esaten du ez pixkat iztotela edo. Hau euskaldun berria da. Kaixo asierrasti naiz irratikoa. Naiz irratikoa. Nizautzen du tipo bat, deitzen dena I am. Oh, no. Eta hau egia da, ingelesezko klaseetan, what's your name? Eta I am. Eta irakasle hau, esate zion, Oh my god! A ver, ez dezu lertu. A ver, igual ez dezu lertu zu. Nire izena, bai. Asteburuko aria. Larun bat eta igandetan, goizeko 8:00 12:00. Naiz irratia.
Beste kantutzar bat, 2021 garren hau hasteko Lost My Mind Will Van Hornen kantua. Eta gu kantuarekin murgildu bat dugu, gure maite duten tartean ahaztu baino lehen. Zein da zure maite duta, Fari, ba? Polboroiak. Ama? Polboroiak? Polboroiak, bai. Limoizkoak. Zer maite du sofistikatua, Bai, polboroiak. Pilo bat, saltzeko. Bai, Kafe utxekin. Bai, Kafe utxean bustitzea, bai. Bai. Badago esaten ez, zea polbori tortilla baino lehorragoa edo. Bai. Horretik guzti berdia kafean. Imaginatzen kafe utxa xurgatzen polboroia, eta mazakote bat osatzen, gaina limoizko polboroia kafean. Kanelazkoak bai. Bale, ondo. Eta zure maite duta, Goiuri? Nire maite duta da elurretan ibiltzea, eta badakit, hau esan dezake dela, ez dakit, privilegio puntu batekin ez da, bai, elurra maiteet, baina ez detelako zapasatzen, badaukadalako arropa edo aterpe bat, eta ez dakit, adidez, lanera juteko ez ditelako nire bidea oztopatzen, edo nire egunerokotasuna ez ditelako oztopatzen. Abixu aurretik botata, elurretan ibiltzea maite dut, pila bat. Eta maite dut ez bat daukat. Zer maite? Idazten dizkiguten komentario batzuk? Ez ditut maite? Bai. Agian esan behar diogu. Baina ez digu lertuko. We can speak in English for him. Azalpen bat. Bai. Idatzi digute, guk, badakizuen bezala, irratian eta streaming bitartez egiten dugu saio hau, eta streaming plataforma horietako batean, hemen ari gara ikusten jendeak usten dizkigun iruzkinak, eta pertsona batek digu komentario nola deskribatuko zenuke inigo. Lizuna, guarroa, zikina, kutrea, lekuzkanpokoa. Lekuzkanpokoa guztiz. Eta hoi ez dut maite. Maite dut jendeak idazten digunean, baina komentario lizunak, guztiz lekuzkanpo daudenak, ez ditugu nahi. So, just for fun, 671. If you want to wet your panties or your underwear, go touch yourself. That's it. You are being boorish. A little bit stupid. Eta hori esan da, guaz aurrera gure programarekin. Zure maite duta? Uste dut ziatela konturatuko. Maite dut ramena. Nik uste hori noiz baiz esan dezula. Bai! Eta ramenak emate ditun izjokuak. Nahi? A ver? Like ramen zu hortan hemen. Fari bat, zemuz! Bai, nago oso maite dut zale egun hauetan, nahiko grinz nago, esan nizkizuke maite ez ditutan amabos gauza, baina maite ditudanak ez... Baina, ez ze pasa zaizun? Zer? Ez da zula olatua harrapatu. Baina nire guztiz egite egiazko olatuak, ez behartutakoak. Bueno, ez dakit, haizu. Bueno, a ver, urte berri zentzako helbururik edo jarri zuetuek? Bai. Kirola bat, Gero kontatuko izu Goiuri, kirole buruz zimartu. Bai. Baina ez Goiuri, kirole buruz egiten bastakit, inginatzen dut,
Arratsaldeko 6:25, bigarren kafean, bau bat zuzenean, ez dakit, Austriako edo Rio de Janeiro estadio olimpikora, goiuri ez izan aurrera, arratsaldean. Ez da momentua. Ez da horrela izango, gero. Gero kontatuko izan. Ze gris gaur. Gaur, kirolai buruz, faribak... Txehov gabiz gaur, Txehov. Txehov, bai, bakoitza bere historietan. Bueno, ez dakit, otonekin goan dirik surfetxeko, ez ni behintzet. Baina, ez dakit akibizuen, baina olartu artifizialen surf instalazioa dos munduti zier, badibidez, Korean, Australian... Korean, baina esan ondo. Korea del surfen. Korea del surf! Egualdeko Korean, bai. Hori goiur intzisti esan, Melbourne me bai adibidez, Australian, Bristolen, Erresuma Batuan, Galesen, Suitzan eta Brasilen behira ikitzen ari die, Edinburgon beba dao, Kalifornian, eta Euskal Herrian, Frantzian, ez? Badau, San Juan de Luz... Euskal Herrian, Frantzian ez, Euskal Herrian, bale. Frantzian estatuak hartutako lurraldetan. Bale, eski 2008 baino... Hasi da lezte gauzak aldatu dien horbe edo ez. Baina Gipuzkoan bai? Gipuzkoan ere bai. Gipuzkoan nahi da biena da, Donostin, Urumea... Donostian dagoena Zabala da, ez? Ez dago? Txiste inbezu Aizarna Zabalekin? Bale, barkatu. Inusente gune pasa, Bueno, gauza da, olatu artifizialen instalazio bat eraikin nahi da biela Donostiko Antondegi eremuan Urumeatik gertu, eta 100 hektareako azalera hartuko duen hirigintza operazio baten barruan dagoen proiektu bat da. Urbanizatu gabe dauen eremu bat da, eta bueno, badabile pentsamendu honegaz, ideia honegaz buruen, oindala 3 urtetik ja. Eta, bueno, merkataritza, ostalaritza eta turismo zinegotziak azaldu da benez, olatu artifizialen konplexu bat eraikitzeak surfaren profesionalizazioan urratsa handi bat suposatzen du, eta baita kalitatezko zerbitzu bat gozatzeko aukera ere. Printzipioz eremu hau, babes ofizialeko etxe bizitzak eraikitzeko zan, eremu bat da ez, eta, azkenean etxe bizitzak eraikitzeko plan hau desagerrarazin da, eta, olatu artifizialen instalazio bat egin nahi da bi, Eta gauza da, gai honek, frente asko irekitzen da bezala, instalazio hauek egin nahi da biez diru publikoagaz, eta ez, diru, privatuagaz, eta ez privatuagaz. Beste planteatzen da beste gauza bada, espazio berde hau, zertarako zer abilera beharko zitzaion. Proposa da Donosti bezalako hiri baten olatu artifizialen instalazio bat irekitzea. Turismo gehiago behar dugu Donostik, ez da turismo larrei. Ekosistema artifizial bat, ez dakit. Ekosistema artifizial bat, ja olatuak dituen hiri batean. Hori da. Orduen, diru hori ez legoke hobetoa, energia naturala bultzatzeko, hau da. Olatuak apurtzeko eta bebai, inbertitu aldogu dirue, ez? Zeuzer artifiziala inberrien, baina badauzka guztia baldintza nahiko onak, ez? Olatuak eta energia naturala, behintzet Donosti aldean. Horren inguruan hitz egiteko, olatu artean dabixen birekin hitz egin gure egunke, ze iritze aukaten horren inguruan. Eta horretarako, dauzkago gurekin, Noa Iturripea, Tenerifen dagoena, surflaria, eta bestale batetik, Lukas Elizalde, arratsaldeon. Kaixo. Ta, zuek biok... Segundu bate, Fariba, arratsaldeon, Noa entzun dugu. Lukas, arratsaldeon? Igual, aurikularrak jarriteko. Ez dugu Lukas entzuten. Saiatuko gara, Lukas hori konpontzen. Zuk Lukas entzuten gaituzu, ezta?
Bai. Baina guk bera ez. Ea nola konpontzen dugu, baina bitartean Noa Iturripea badugu gurekin. Noa, Tenerifen esan dugu hemen atxaldeko lauterriak, iruterriak dituzu, ez da? Bai, hoi da. Vale, primero, arratsaldeon zuri ere, bigarren kafe hartzeko garaiz eta momentu primero. Bai, ez? Bai, bai. Bueno, zu Donostiarra zara, ez? Bai. Eta zela majuntzinen Tenerifera surfeite menolatu dut. Etorren nintzen oin dela 4 urte eta piko ikastera. Eta, bueno, ja bukatu dut, baina ja hemen gelitu naiz. Eta surfaz aparte beste, bueno, surfarekin lotuta akroyoga egiten duzu, ez? Bai, akroyoga eta surfa zenik, fisioterapia inun, tardun, pilates, yoga eta lako klaseak emate ditut ere. Orduan, pixka dena elkartuta, akroyoga derazan. Eta surfak ze leku okupatzen dugu zure bizitzen hau dagun egiten duzu surfa? Edo... A ber, lehiaketatan parte hartzen duzu. Hilabete eta piko, mugitu nintzen beste etxe batera, zuek ikusi dezakezue, ikusten da? Ia. Ai, bueno! Entzulei stream bitartez ari jarraitzen ari direnek ikusi dute, entzuleentzat Noak egin dorrela portatiarekin edo mobilarekin ezaizerkin pixka giratu, eta atzean ikusi duguna, itxaso zabala, ozeanoa, hor ikusten dira olatuak ez dakit, moia moduko batean, edo jauregi erautsi baden, zer den, baina, bizta zoragarria. Portu txiki bat, hemen, gaur ez daude olatuak, baina normalean daude olatu pila bat, fondoa da arrokezkoa, eta oso olatu honak daude. Orduan, egia esan, oso ondo dago hemen. Da, okorre olatu artifizialen instalaziorik ez? Hemen ez da behar. Ez dago lekurik ere. Ibili zara olatu artifizialeko instalazioetan? Bai, ni egon nintzen urte desente lan egiten hango eskola batean, Zurrola surf eskola, eta, orain ezakit, baino, egon zian urte asko Hans eta Kai, direla Jose Madrizolaren semeak, nire Mikel Gaztearen arekin entrenatzen, eta orduan, nik, aukera izan nuen, nian entrenatzera joatzeko, zenik, are kompetizioan egon nintzen urte askotan, eta gero ere ume batzuk entrenatu nituen, eta beraiek entrenatu nituenan. Orduan, egia esan, entrenatzeko oso ondo dago. Ea Lukasek orain entzuteko aukera daukagun. Lukas, atxarleon? Ez! Lasai, telefonoz ditugu zaitugu, eta segituan entzungo zaitugu, ez kezkatu. Upa, dei hori Juan Otezaigon. A ber, astelena da eta da urteko lehen astelena. Normala da. Oztopoan ematen beste piti. Oztopoak edukitzea. Gaindituko dugu danak.
Ba, ez kezkatu zoren, bai, Lukasek entzuten gaitu, guk entzuten dugu, eta noare, bai, Lukas, arratsaldeon, eta ongi etorri. Orain bai, botza konektatuta, gaur egun, teknologiak gauza asko albidetzen eta errazten ditu, baina batzutan petrol jartzen denean, buruko minak ere ematen dizkigu, ez pentsa. Bueno, nahi kresa luzaia iritsi zait, noaren irudiekin, eta hoi teknologiak albidetu du. Ez que, karo, nola zeta generazioa dango juri ba, teknologian zutxu sinisten du. Da zuakoa zara, ez? Zedoakoa, ez? Bueno, ba, guazen ari uste. Arratxaldeko 9:35 minutu, ordu bete gutxiago Kanariar irletan, hau ez du normalen esaten, baina gara aitzakia badu gori izateko, eta Noa Iturripea eta Lukas Elizalderekin aztertu behar dugu. Aipatzen ari ginen, Donostiako, olatu artifizialaren proiektu hori, Fariba? Hori da, badirudi gainera Wave Garden izeneko enpresa honek eraikiko dabela, beste, hautagai nagusia dalako, alor honetan, famatuena dalako olatu artifizialen instalazio egiteko. Eta, Lukas Elizalde dugu beste surfista profesionala, ez? Donostin biziana. Bueno, a ver, azteko ikasketekin nabil, baina estatistikan, surfean asko nabil, eta nahi zortan dedikatzen, baina, txikitan, hori bodyboard eta surfera asko egintek. Baina, egon nintzen orain dela espaldi Indonesiano NG batean metrutei laguntzen, eta osteletikan surfatzen kanbora libretzen. Surfaren familia guzti horretan, Mikel Gaztearena, Nora Iturripearen entrenatzaile izan dakura ere, garai batean ez da Indonesia inguruan ez ote zen ibili, edo Vietnam inguruan, noa? Bai, intzuten resort bat intzuten Mentagua irletan. Beraz, dagoeneko irukia osatu dugu eta lotu ditugu batetik eta bestetik Lukas Elizalde eta Noa Iturripea. Edozein kasutan surfaren inguruan egindako bidea zaratago, bai daukagu bat biek surfa oso presente duzuela zuen bizitzan, biak surfaren inguruan baduzuela zer gozatu eta zer esana, eta hori izango da gure aitzakia. Zuen ikuspegia jasotzeko, ze Wave Garden hauetan edo olatu artifizial hauetan entrenatzeko eta ematen dien erresazunak aipatu dizkigun Noak, galdera da, edo zalantza izango da, Donostia bezalako hiri batek beharrote duen, edo benetan garrantzitsua duen horrelako hiri batean olatu artifizial bat izatea. Noa, hasteko zer horrekin, nola jaso duzuzuk, nola aztertu izan duzu berria, ez da berria, azkeneko urte hauetan. Orain bai. Bai, ez, aletzen izun, azken urteetan berri hori edo olatu artifizialaren proiektu hori hor zegoela mai gainean, badirudi aurrera egiteko intentzioarekin, nola bizi duzuzuk notizia bera, berria bera, eta ze iritzi sortzen dizu Donostian hori egiteak? A ber, Espainian eta Europan surfista honenak, gutxienez Espainian daude Euskal Herrian, eta badago Basque Team orain, dela rendimendu altuko talde bat, eta surfean da biltzate. Orduan, egia esan, entrenatzeko, perfecto. Perfecto da, ze olatu guztiak, itxasuan zaudenean olatu guztiak ezberdinak dira. Orduan, entrenatzera baldin bazoaz, olatua beti berdina da, eta igual eskua modu batean mugitu behar dezu, eta errepikatzen ateratzen da, eta itxasuan zailagoa da, eta denbora gehiago behar da. Eta gero, negozio bezala, azkenean ikasteko eta horrela ere, erresago izango da, ze faktore gutxiago daude. Luka, ez sortu dizuzuri berri horrek, edo Donostian olatu artifiziala egongo dela jakite horrek? Bai, nire ustez, oso ongi irutiko litaiake, zerrutzen bezala, Wave Garden bat, netxo eta txikia izan, oso gertu daukagu, eta oso kriston sorte daukagu, oso gertu daukitzea bat, Donostia, joain turistiko eta neko popularizatua dagoenez, munduan zehar, bat daukitzea, lokoetzera surfa egiteko,
nuski gustatuko litzeak. Biok ondo iristotzazu ez? Ondo iruditzen zaizu horrelako espazio bat eukitzea? Nire ustez bai. Ez da nahiko aia itxaso batekin, ez? Olatu naturalekin. Bueno, egia da, hori zurriola daukagula, surfa egiteko, baina imaginatu egun batean, ez dagoela epain olatu dikan, eta bueno, erraztasunak ematen dituela, ez? Azkenean horrelako espazio bat eukitzeak. Eta ez, bera, egoatzen iz, lehenko urtean, egon zenean, Euskal Herriko sur kompetizio bat, ez da gorzeko sur indarran, hanbatik egiten dute kompetizioak, eta, klaro, ez zeudenean, ez da baldintzarik ez da horratu dikan, neusa dugulitzeak ean, imaginatu parten dutela web paraden bat, eta nostin, lehortzen dutela, eta edikez, antxo bertan ikuestako kompetizioak, eta zakit. Eta ez duzu beste, dauenagaz moldatu aldala, ez? Horrelako zeu zeri egin beharrean, ez dakit, bestera batera moldatu leiken itxasoko egoera hori, ez dakit, beste arroka batzu jarrita, ez? Azkenean zurriola ondartzen dauden bezalakoak. Hostia, hori zaiera, ez dakit. Bueno, ez dakit, bueno, mozten ari zaigu Lukas. Noa, edozein kasutan, galdera zuretzat ere, bueno, aipatu duzu, ez, Basin Fundazioa, Eusko Goi Mailako Kirolaren Euskal Jaurlaritzaren Fundazioa, Euskal Kirolarien lana babesteaz gain hauek azaleratu ezagutzarazten dituena, eta surfak gainera hartu du bere biziko protagonismoa Basin Fundazioan bertan, eta noski, esango nuke baita, bueno, oraintxe Goi Mailako Kirolaren jarraipenean. Entzuten da bastante, ez da ulertzen. Arazo ditugu, ba. Orain bai. Galdetzen izun noa, Basin Fundazio ipatu duzula zuk, eta ora ipatu dituzu hainbat, surflari, ez, tartean, leno ipatu du nik Nadia Erostarbe, Garati Sánchez, Ariane Ochoa, Aitor Frantzesenare hor dago, Andy Krier, Aritz Aranburu bera, eta oraindik gaztetxoago diren, eta hortxe proiektu horietan lanean ari diren hainbat surflari. Aldaketa nabari izan da, ez, Joko Olimpikotarako kirola izango zela jakin genuenetik, horretik badira hainbat urtez, zoritxarrez Tokion gertatu behar zuen horrek, oraindik ez du gertatzeko aukerarik izan, baina kirolak ere profesionalizazio maila hori, Goi Mailako kirol olimpiko izateko bide hartu duen hortan, horren prestakuntzan, teknifikazioan ere, noski sortu dira bestelako beharrak, ez, eta akaso hor lan egiteko orduan eta teknifikazio eta zuzentze prozesu horietan horrelako instalazioek badute surfarentzat bere garrantzia eta zentzua. Bai, baina, a ber, ez dut esan, baina itxasoa da, hori beti izango da. Azkenean, baina egia da, moda handi bat da, eta jende, jun zaitez edo zein egun zurriolara kontatzera zen jende dago surfeatzen. Azkenean, arriskutsua izan daiteke. Orduan, egin litzateke, pixka bat, jende gutxiago egoteko zurriola ondartzen, adibide bezala, baina egia da ere jende gehiago etorriko dela irira, eta jende gehiago ongo dela ondartzen. Hori, azkenean, surflari gehiago erakarriko lukeela. Bueno, a ver, Surfrider Foundationek esan deu, erakutsi du eta demostratu du, molako zeozek eraikitza, kriston gastu energetikoa suposatzen da, lurren okupazioa. Eta, azkenin ni pentsatzen da, igual surflariak, surflarien helburu ez, zergaitik egiten dozu surfa, gustatzen jatzuelako, edo, naturarekin bat zaudetelako bai, ez? Azkenin leku artifizial baten egitea da, sentsazioak bai guztiz diferente izan behar du, ez? Azkenean, olako instalazio batek, itzun olakoak izango dien olatuek, noiz etorriko zaizun olatue, eta ez dakit igual modu igualean prestatzen zaituen, ez? Azkenean, natura kapritxosoa, ez? Orduan, oso diferente izan behar du. Niretzako bi kirol ezberdin dira. Zizkenean, web gardenean ez duzu arraun egin behar
olatu hartzeko bai, baina Hori da. olatu dagoen lekura ez duzu bueltatu behar. Azkenean da, justo olatu hartu eta jazta. Eta surfean, mareak begiratu behar dituzu, eguraldia, nondik gatu zen olatuak, haizea, bidaiatzea oso polita da ere surfean olatuen bila, korronteak, no seke, hori dena Wave Gardenen ez dago. Orduan, bi gauza oso mendian larretan korri egitea oso polita da, baina gimnasioa ere zintan korri egitera joaten da jendea gure ditxarra dagoenean. Maskariarekin ja. Baina, adibidez, elurretan berdina gertatzen da. Osea, telesilla eta no seke, hori ez da berdina. Pista batea jutea edo mendira jutea eta eskiatzen saiatu. Zalantzari gabe, travesiako eskia ere badago, baina jende gehienak zer egiten du bide erresenari heldu. Eta telesilla hartu eta erremonte hartu. Badakizu zertako balio duen Wave Gardenek? Orain ezin dugula bideiatu? Beraiek sortu dituzte herrialde ezberdinetako olatuak, ezberdina da, ez dakit, Waikikin edo Zurriolan olatuak hartzea, eta beraiek diote. Teknologia bitartez sortzen dela. Teknologia bitartez, igual, zuguteza izarna zabalea, eta sortu dezakete Australiako olatu bat. Ez deko zuelako sentsazio bat, antzeko bat, Show de Truman antzeko baten bizi garena gube bai, Azkenean, mundu bat moldatu ezakete guretzako ez, makina batzukin. Gogoratzen dozu Show de Truman pelikula? Bai, nahi. Gizurretako horiak zeudela, gizurretako olatuak. Gauza garbi geratu zaigu. Faribak ez duela Wave Gardenik nahi. Eta Noak eta Lukasek ikusten diote bere aldea. Bueno, Goiurik esan duenaren arira, Lukas eta Noa, ez dakit, mundakako ezkerrolatu esaterako, sor daiteke Wave Garden batean, edo behintzat antzeko sentsazio bat sortu, edo mugatuak dira teknologikoki horrelako zehaztasunetan eta benetan hori sentiarazteko? Igual galdera oso potoloa da, ez dakit, Orain arte, gauza da, olatuaren tamaina jakiteko, osea, jartzeko behar da, dimentsio batzuk behar dira. Orduan, azkenean, ni juten nintzenean, uste olatu ezela, metro bat, koma lau, metro bat, koma zazpi olako zerbait, eta espazioaren gatik ezin zuten handiagoa egin, baina nik, osea, azkenean, energia gehiago behar da olatu handi bat egiteko. Normalean ikusten diren olatuak ez dira oso handiak, osea, olatu artifizialak, eta nik uste dut horregatik delako, bestela, osea, diru kostu asko direlako. Baina, bueno, igual hori aldatu da, nik hori ezakit. Bai, Lukas, esan zen? Vale. No, Juan, igual tenés ahí ves, orientela bihute konduzenean, hori muntakan, haze baltitzak, kiston zuak hartzen, zakitakian, mitrotakoak tapiko, eta hori bakarrikan, keliz litre kaukan Jamaika mokamunda liebetituen barionek, bere Wave pribatuan, gian ez dakiten bat metroako ditu nintzen, gian bi edo gehiago, baina ez dakit. Bueno, espero gu, donostian jartzea baten bat, zaila da, horako negozio bat egitea, baina, gaur egunko teknologiaekin eta inbeste gauzaekin, bueno, no sé. Bai, garbi dago, eta garbi geratzen ari zego, surflarien artean berria nahiko ondo hartzen ari direla. Gainera esango dizuet gehiago, aipatu du goi mailako kirola, goi mailako surfa, surf olimpikoa, Parisiko Joko Olimpikotan, ondo bidean 2024an gertatzekoak diren hoietan, hasiera batean izan zuten buruan Wave Garden edo olatu artifizial bitartez egitea Olimpias Jokoetako lehiaketak, eta etorkizunean norbaitek egin nahi izango balu, beste egoitza batek, 2028 orain izaket buruan zein izango diren Olimpias Jokoen antolatzaileak, egiteko aukera izango lukete. Egia da gero, Frantziak aldatu egin duela eta Pariskoak Taitin izango direla, baina hasiera batean bazegoen aukera hori virtuala edo artifizialatzen olatu horren bitartez egiteko. Beraz, ojo, cuidado.
Baina, eski 2008 Los Angelesen dira, eta Los Angeles olatu pila daude. Bai, orduan ez dituzte. Ja, bueno, baina, aizu, Frantziak ego mendebaldean ere baditik arabezko olatuak, eta ondo dakite asko Lukasek eta nuak, baina ez dakit, gero logistikak ere albidetu behar duan 21 bat instalatzea, armaiak, ez da gizargatik, artifiziala izateko ziren eta ez zuten azkenean horrela egiteko aukerarik. Lukas Elizalde eta Noa Iturripea eskertzen dizuegu guretzat hartutako tartea, naiz eta barkatu beharko diguzuen konexioarekin alako arazoak izaten ari garela eta zaila egiten ari zaigula. Ez da, ez da beti erreza. Baina 2.000 esker eta aizue jarraituko dugu gai honi bueltak ematen eta behin hau gertatzen bada eta martxan jartzen baldin bada gonbidatu beharko ditugu gure estudiora kontatzea Lukasek eta Noak benetan nolakoa den Donostiako balizko olatu virtual hori. Egongo da horren alde ez dagoenik eta arekin ere ariko gara noski saioan inoiz, baina tira, gertatzen bada gozatzeko moduko izan dadila eta Lukas eta Noak kontatuko digute orduan. Nolakoa den olatu hori? 1.000 esker bioi eta nahi duzuen arte. Ero arte. 1.000 esker. Agur. Eta segituan Gabonetako kantua jarriko du. Osa Gabonetako kantu berezia. Bai. Izena du Familia eder bat. Eta bigarren kafearen faktoriatik ateratakoa da. Eta Marcos Esteban Pinik abesten du. Gure familia ederrontako kide den Marcos Esteban Pinik. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta bigarren kafean Marcos Esteban Pinik utzitako Gabonetako kantua. Hau ere gerintxen barra da. Familia eder bat, kasi postalekoa, umeak jolasean, irrian eta dantzan, amar elkartu gara, ospatzeko Gabon gaua. Maian ez da ezer falta, gu bai gara zorionekoak, eta arbola baten azpian dauden gure ilusio denak, dira diruz erositako maitasunaren eredu bat. Ara zer garen gu, mundu ilun ontan bizi garen esklabu, inor ez da sistema honeta salbu. Dena ilusioa da, ezer ez gara gu, bizi zorion txutaz galdetu, zer izan litekez bazina mundu honetan kaio eta zendu. Norzinak ezu, oial puska baten bilduta, kalean lo egin bazenu. Norzinak ezu, familia eder bat, kasi postalekoa, umeak jolasean, irrian eta dantzan, amar elkartu gara, ospatzeko Gabon gaua. Maian ez da ezer falta, gu bai gara zorionekoa.
Honetan ator beste behin basearen gainean, egunero bezala jarraituko duk nik lanean. Badira mila izte historio nire burun barrena, bakardadeari aurre egiteko egun latzetan. Familian ez dut ezagutu zoriontasuna, loak ez dit laguntzen ditut min gehiegi zainetan. Aspaldian bezala burua bueltaka gauean, esaidazu zer egingo duzun zu gabon hauetan. Iepa, bukatu zegoela kolpetik kantua. Eta ni galdera badaukat. Bai. Noiz kendu behar dugu hemengo dekorazioa. Errigik eta gero. Beti zarantza eukitzet. Zer inigo. Zesan nahi dezu inigo. Ez tarria gaizki daukazu, Ikustagun, nor jarri zuen honetako dekorazioa? Nik. Ondo, dani galetzia zuen nizkendu behar den? Bai, hau demokrazia bada. Venga, bihar. Vale. Ez, ja, baina zita, zazpira urte ustazu, ez? Vale. Ja, claro, erregetan nola ez egun sinisten. Hoi ba. Nik urte zarrean ez asko sinisten, baina. Vale, ondo, zu jarri ezu, zu norizkendu nahizu. Ez dakit. Ez dakizu? Bakizu ze, sartzen ditela honek pixkate borrokarako grine edo. The Eye of the Tiger. 2021. Astelena. Kirola. Bigarren kafean. Yuri Ezeiza Arandia. Etaren bai zuzenean Rio de Janeiroko Olimpikora Yuri Ezeiza Arandia, gure kirol berri emailea hantxe da, egunon Brasilen, ez da? Ni naiz berri emailea, kirol berri emailea. Bale, nola esan dimazun kiroletaz izin Bartzelula? Bai. Baina nola da horren, bale. Baina, enator kirolaren munduko albisteak eskaintzera. Bale. Ez. Nik ezagutzen ditut gurentzureak. Eta badakit 2021 ontarako asmo honen zerrenda egin dutela. Eta badakit askok kirol gehiago egingo dut idatzi dutela zerrenda horretan. Eta badakit askok urtarriaren lehena iritsi zenean asmo hori ahaztu egin zutela. Baina, gaur astelena da, eta ziur jende askok esan duela, ez. Gaur da eguna. Ze 2021 bai, baina astelenen arte itxango dut, eta jazta, astelena, lehenengo astelena gaur. Hoi aitzakea bada. Eta zesaten du gure lagun Iker Laurobak aitzaki buruz. Hori, askok esan dezuela ziur, astelenerako utziko dut, zentzu gehiago dauka, astelenean hasiko naiz, eta horrela, ea aste guztia betetzen dudan. Bueno, onartzen ditugu aitzakitxo horiek, baino laguntzera gatoz. Ze, agian ez zara oraindik kirolarekin hasi ez duzulako gustoko duzun kirolik topatu. Horregatik, kirolen zerrenda bat prestatu dugu. 3 pertsona gara, 3 kirol aukeratu ditugu, baina zola edo zein kirole. Ze, badakigu txirrindularitzak sekulako ospe hartu du azkeneko urteetan, ez? Ez zaizu iruditzen? Bai. Ni guain ateatzen naiz bakoitzen, geroz eta txirrindulari gehiago ikusten ditut. Edo txirrindulariz jantzita dauden pertsona gehiago, hori ere. Ojo! Hori ere esan beharra dago, ez? Horri gain dago izetan, maiota, betaurrekoak, kaskoa jantzi eta kalera atatzen dianak asko dia. Gari batean bazirudin aberatxinak golfen jolastia zela, baina. Orain txirrindularitzan, baina egiari zor euskal txirrindulari profesionalak badauzkagu. Mikel Landa, Peio Bilbao, Gorka Izagirre, Ider Merino, Ane Santesteban. Eta denak onak. Aritu galen joko olimpikotaz hitz egiten, nik uste Santesteban eta Merinok aukera asko dituztela. Gorka Izagirrek ez dakit, beran aia Jon Izagirrek ere, bai, ziklizana badauzkagu jende ala domingero giroan ibiltzeko igual. Oida, eta futbolean eta eskubaloian adibidez oita euskaldun asko daude. Orduan, zesan nahi du horrek, lehi handia dagoela kirol horietan. Ados. Orduan, guk aukera dutu itegun, hain ezagunak ez ziren kirol batzuk, nun guk dakigula bintzat ez zauden euskal parte hartzaileak horrelagian inspirazio iturri izango gara eta urte amaierarako kirol profesional
kirolari profesional berriak edukiko ditugu gure herrian. Ze, karo, ni orain txirrendularitzan hasten banaiz, baina badakit hor dago, adibidez Eider Merino, esango, eske, karo, naiz sekula izango bera baino, bea, orduan, jazta, beste hitzaki bat, kirola ez egiteko. Orduan, guk aukeratu ditugu. Kirol batzuk, non, esan bezala, momentuz, eta guk dakigula Euskaldunik ez dagoen, eta horrela, eukiko duzu aukera, zuek zuek izateko lehenak. Beraz, ondo dago, oraindik Euskal Kirolean zuen izen aurrezko hitzetan txertatzeko aukera baduzue, aurrenekoak bazarete. Gero, behin modan jartzen ditugula, berandu xamar iritsiko zarete, eta ez duzu aukerarik izango. Beraz, adi, Goiuri kontatu behar baitizkigu, hainbat eta hainbat kirol, benetan, Euskal Herrian oraindik edatu gabe daudenak, eta beraz, aukera izango duzuenak, ez hor, Goiuri, top izateko. Lehenak izateko, hori da alburu, ez? Hori da. Orduan, lehenengoarekin hasiko gara. Eta lehenengoa da, World Chase Tag. World Chase Tag, benetan? Izen horrekin ez ez ulertuko, igual ez duzu ezagutzen, baina euskal itzulpena seguru baietz. Chase Tag da harrapaketan. Chase Tag da harrapaketan? Harrapaketan, txikitan jolasten genuen jolasa, bata bestearen atzetik, elkar harrapatzen saiatuz. Nola bihurtzen da jolas bat nazioarteko lehiaketa batean? Irudimen handiarekin. Duela urte batzuk, Christian Debo eta Damien Debo anaiak harrapaketan jolasten ari ziren, beraien etxean eta beraien seme alabekin, eta pentsatu zuten aizu. Hau divertigarria da, eta nekatzen ari geha umen atzetik, hau kirola izan daiteke. Eta lehiaketa bat antolatzea otu zitzaien. Streaming bitartez jarraitzen dezutenak ikusi dezakezue, hau izan da azkeneko munduko hori eskapatintza. Harrapaketan txapelketa. Ikusten dugu men, bi bata bestaren atzetik jende asko begira, bueno, segurako tentsioa, hemen bizi dugu kirolau ikusten. Orain, esan bezala, bi anaiek pentsatu zuten hau kirola izan zitekele, eta hasi ziren pixkat pentsatzen nola egin zitekeen, eta orain urte batzuk igarota, kirol estatusa lortu du. Ze badu terminologia propioa, estrategiak badaude, edabidetan ere presentzia badago, ze mundu txapelketa telebistan ikusi daiteke, eta esan bezala, nazioarteko txapelketak ospatzen dira urtero. Baina, karo, zuek jolestu nahi badezue, arauak jakin berko dituzue. Eta arauak azalduko ditugu bida. Jolasten da, 12 metro kuadroko oztopo zelai batean. Bertatik lehiakideak librekin mugitu daitezke, ikusten ari zareten bezala, eta oztopak, mota askotakoak dira, batzuk altuak, beste baxugoak. Hortzak oztopo baten kontra usteko ere arriska badauka, Bai. Eta daude bi era jolasteko, bakarka edo taldea baino ohikoena taldeko modalitatea izaten da. Taldeak izaten dira, 4 eta 6 pertsona bitartekoak, eta partida bakoitzak 16 duelu izaten ditu. Duelu edo borroka bakoitzan, daukagu ehiztari bat, eta harrapakin bat. Ehiztariak 20 segundu dauzka harrapakina harrapatzeko. Hori bai, lepoa eta gerriaren artean izan behar du, eta eskuarekin. Zola, ostikoat, ikutu dut, edo ipurdiarekin, edo... Sega txapelketa bailitzen hola hanka botata horrek zueli. Eskuarekin ikutu behar duzu, eta ikutu behar duzu lepoa eta gerriaren artean. Eta esan bezala, 20 segundu dauzkazu. Iztariak harrapekina 20 segundu horretan harrapatzen badu, puntu bat lortzen du taldeak. Ez badu harrapatzen, ateratzen da, eta taldeko beste jokalari bat sartzen da, eta txandakatzen joaten dira. Ehiztaria dana, harrapekina bilakatzen da, eta harrapekina dana ehiztari. Eta horrela, esan bezala, 20 segunduko 16 partidatxo. Wow. Orduan da, kirol, bizi-bizia. Oso bizia. Eta, esan bezala, tentsioa handiz, 20 segundutan, korrika harrapatuko du, ez du harrapatuko, erori dira, ez dira eroriko, ze esan bezala, oztopoak daude, eta ez da erresa, koronavirusa dela eta 2008ko txapelketa bertan bera geratu zen. Beraz, azkenekoa 2019an ospatu zen Londresen. Ze nola, esan bezala, ospea hartzen ari den, izu joku olimpikoak bezala, txandakatzen joten dira hemen hiriburuak. Eta 2019an egin zen Londresen azkenekoa.
bertan irabazi zuen United taldeak. Eta United taldea osatzen dute Frantziako eta Suitzako jokalariek. Inigo, badakit bronka botako diazula, ze izenak gaizki esango ditut. Bueno, a ver. Baina zuk ez dituzu ezagutzen hauek, orduan ezakizu izenak ondo dauden edo ez? Ez? Ezagutzen dituzu? Loic Georgi. Loic Georgi. Zesan dut ba? Georgi. I hori garrantzitsua da. Loic Georgi. Georgi. Loic Georgi. Da, ez da esaten da esan egiten da. Barkatu, Loic. Charles Pouchat? Bueno, ba. Horrela izan daiteke, ze beha Parixo. Bai, baina, bueno, tira. Clément Dumas? Ba, nahi kondo. Karil Kormule? Eta Benjamin El Ouafi? Benjamin. Benjamin? Bai, ahoskean ikuste aldatzen dela bere kasuan. Ez da Benjamin, frantziarrez, da Benjamin El Ouafi. Benjamin El Ouafi. Bai. Bueno, ba, Loic, Charles, Clément, Karil eta Benjamin dira momentu honetan arrapaketan kirolaren txapeldunak. Gehienak esperientzia dute parkurrean, eta hori esan behar dugu. Badu antikotasunik edo, ze horre oztopoien artean salto egitea eta batetik bestera eta... Hori, eta orduan entrenatzen dira kalean. Hauek ez dute behar, ez dakit, eraikinak, noski eraikinak behar dituzte, horrelako instalakuntza artifizialik. Behaiek World Chase Tagra jolasteko ez barkatu oso serioa da, eta kirol profesionala da. Jokatzeko berez. Jokatzeko, bakalean entrenatzen dute. Ordura arte, Marrero Gang taldea zen garaia. Unitedek postua lapurtu zion. Marrero Gang dira erresuma batukoak. Eta orduan esan dugu, hemen Frantziako eta Suitzakoak oso ondo, erresuma batukoak ere oso ondo, baina ez da egon euskal talderik lehiaketetan, Ez europearretan eta ez mundu mailakon ze egiten dira, ez bakarrik mundu mailako txapelketa, baizik eta estatu batutakoa, gero Europako ere egin izan dute. Euskaldunak sokatiran eritzen gara. Karo, baina bian iritsi da momentua. Hori 2008 da. Komentari hori. Barkatu, Euskaldunak sokatira munduko txapelketetan aritzen dira. Baina beste gauza batzutan bebadie txapeldunek. Bai, baina oraingoz, nik ez ikusi inor Dafolju City o da okion honetan lehian. Taldea osatzeko momentua eta gainea da, nahi dut zait urte oso ona. Ze hemen guain denok gabiltz, bueno, ez gabiltz, baina ibili beharko genuke. Bai, denok gabiltza pixkat bata besteari iesi edo. Distantzia gutxi nahien. Kontaktua ekidi nahien. Bai, ez ikutu, virusa, ez ikutu. Orduan, karo, arrapaketan, inoiz baina hobeto. Korrika alde egiten, zuk pentsatu atzekoak koronavirusa daukara, eta zu hasi korrika, ezin hau ikutu, ze bestela kutsatu egin gona. Imaginatzezu joku bat disfrazaduta virusaz eta bestea Fernando Simonetaz. Fernando Simoneta virusa, bat ez atzetik, korrika. Nor da nor. Aizue, baina esan dugu, hau dala kirol profesionala, eta gu hemen egia parrez, baina ez oso serioa da, eta guk nahi ditegu korrikalari euskaldunak. Vale, elementu hori izena jarri bartzaien. Nire izpentsatzen, imaginatu ez, speaker bat behar dutela. Ni prest, baina elementu hori izena jarri bartzaie. Ze elementu hori? Hor dauden oztopo hori. Eski izena dute. Izena dute. The Sisters izena du batek. The Sisters, arrebak. Aizpak, bai. Bai, eski esan dugu, asizala hau, txantxa bezala, baina badulaia terminologia propioa, gero daukate IQ deitzen dana, ze esan bezala estrategia badago, orduan, 12 metro padroko oztopo zela honetan. Hau izan zan bizket, Fernando Simoneke, aizpen ezkerretik egin duke baina eskubitik badu atzetik virusa! Hola pixka kontatuko zan, ez? Hoi da, oso ondo. Ze, esaten egin izan bezala, estrategiak daude, eta badaude, zelai horretan leku batzuk, estadistikoki, matematikari batek egin duen bere algoritmoak eta kalkuloak egin ditu, eta badaude puntu batzuk, non errezagoa dentzuk, ies egitea edo izkutatzea, karo, baina 20 segundutan denbora, behar dizu, pentsatzeko, korri egiteko, salto egiteko, izkutatzeko, horregatik esaten dizuet, bai, oso... The Lovers izeneko rik badau. The Sisters, The Lovers. Ez Dinot sexu estanda honekin.
Gara honekin euki egon berko zarolako bat, ez? Atzu ez zaude kontaktutik ies egin nahian, Fariba, guztiz kontrakoa. Ba hori da, gure lehenengo proposamena. Jolastu nahi badezu ere. De Lovers izan daiteke muturrak gehien jaten dituen oztopoa. Ona. Adiorik agaldu du Fernando Simonek eta tamba! De Loversen kontra botado muturra! Piskat hortik. Hori da. Vale. Ba, esan dugun bezala, chase tag izan du kirol honek, baina atzaizuela gustatu, lasai, gu gehiago prestatu ditugu. Urrengoa, chess box. Chess box. Chess... Sex boxes. Chess box. Chess box, pargatu. Chess box. Vale, baina chess box zer da, esaterako, baztagit, xakian jokatzeko piezak gordetzen den kutxa. Ba, aizu, izan liteke, baina ez. Gu hemen kirolak aipatzera etorri gara. Eta hemen badago kirol bat, nahiko arraroa. Chess box deiturikoa, hau da, xakea eta boxeoa. Zer utze zaizu, Fariba? Gustatzen zaizu? Bai. Ba, bueno, azkeneko, entzungo zenuten, azkeneko asteetan sekulako arrakasta izan du The Queen's Gambit Netflixeko telesaiak. Telesai horretan Beth Harmon, xake jokalari historikoa, jokalariaren historia kontatzen du. Entzun. Zer musika politia. Ba, hau da, The Queen's Gambiteko soinu banda. Inogori kostatu zaio topatzea, baina ziur asko buruan daukazora bueltaka, ze esan bezala sekulako arrakasta izan du. Netflixen datuen arabera, 60 milioi ikusle izan ditu momentuz, ze karo, hor dago, eta oraindik, egunetik egunera ikusle gehiago dauzka. Eta eragina izan du pantaietatik aratago. Xake taulen eBayko salmentek, eguneko 240 egin dute gora. Goliath Games enpresaren salmetek eguneko 160. Eta azkenik chess.com, dala online xakera jolasteko plataforma bat, bertan eguneko 200 igo dira online partaideak. Ez hori bakarrik, emakume asko eman dute izena nazioarteko xake federazioan. Azkeneko 2 astetan, esan dutenez, azkeneko 5 urtetan, baino jende gehiago eman du izena 2 asteko tarte honetan. Baina izu, xakean ere lehen txirrindularitzan esan dugun bezala. Profesional asko eta euskaldunak ere bai. Hartze Buiza edo Eli Argandoña adibidez. Beraz, hor ere lehia handia. Guk esan bezala, proposatuko dizuegu, besteko lehia ez dagoen kirol bat. Eta hori da, chess boxinga, xake boxeoa. Xakea eta boxeoa kombinatzen dituen kirol hibridoa. Enki Bilal komiki marrazkilariak berari okuritu zitzaion 1982an eta komiki batean jarri zuen. Eta handik urte batzutara, Iep Rubinek praktikara eraman zuen kontzeptu hau, 2005ko udaberrian, hain zuzen ere. Chess boxinga hainbat herrialdetan egiten da, baina bereziki Alemanian, Erresuma Batuan, Indian eta Errusian. 2 aurkarien arteko topaketa egoten da, eta izaten ditu 11 round. Eta horietan, esan bezala, boxeoa eta xakea txandakatzen dira. Xakean, antolakuntza da honakoa. Hasten dira eta egiten dituzte xakean 4 minutu, gelditzen dira, arropa aldatzen dute, eta 3 minutu boxeoan. Streaming bitartez jarraitzen ari zaretenak ikusi dezakezu hemen nola daukagun boxeoko ringa, eta hemen daude 2 pertsona, 2 partaide, jende pila bat ikusten, ze arrakasta dauka eta arrakasta handia hartu du azkeneko urtetan.
Eta esaten ari diren bezala, 6 partida xakean eta 5 boxeoan. Alternatiboki bat eta bat. Hori da, azten da xakerekin 4 minutu, 3 minutu boxeoan. Xakea 4 minutu, 3 minutu boxeoan. Ikusten dugu nola dauden jantzita boxeolariz, eta denakin, ez da, toaiakin, eta galtza horiekin, eta zapatiakin, eta rinaren erdian eseitzen dira xakera jolasteko. Noski aurikularrekin kontzentrazioa mantetzeko, ze jende pila badago, bertan ikusten. Eta horre egoten dira, 4 minutuz jolasten, eta gero, boxeoan. Ada pixkat mensana inkorporezan, no? Guztiz. Bida hor daude inigo bezalako speakerrak, iskin batean, korbata jantzita, ze oso serioa da kirolau. Eta bueno, galtzeko bi modu daude, edo xakemate egiten dizute, edo kao utzen zaituzte. Horietako bat gertatzen balin bada, bukatu da. Edo bukatu daiteke baita diz, ikaratzen badituzu 9 minutu baino gehiago zure piezak mugitzen badakizu xakean denborarekin kontrolatzen dutela eta denbora badagola, denbora limite badago eta hori gainditzen balin baduzu, hau da gehiegi pentsatzen nahitzen bazea, denbora luzez nola egin, hor ere amaitu egiten da. Beraz hemen, alfila, ez dakit, alfila zebitik 6 mugitu du, edo ezker gantxo eman dio, antzeko parezido. Eta orain ikusten ari zarete, edo ez zaretenak ikusten ari, kontatuko dizugu, altxa dira, kendu dute... Erditik, xake maia ez? Hoi da, kendu dute, eta venga, orain boxeo tradizionalean hasi dira. Euskal Herrian boxeoan ere honak baditugu. Orain, boxeoan jokat Kerman lejarrak esaterako, margako revolverra, baina, claro, ez dakit Kerman zer moldatuko lizutekin xakean, eta xake jokalariak ere aipatu ditugu, baina ez dakit xake jokalariak normalean ez ditut ikusten oso boxeoan, ez? Hoi, eta euki behar dute, mugitzen dute xake taula iskin batera, kontu handiz, ze erortzen balin badira, edo mugitzen balira piezak, ez dakite nolazi joan partida, eta gero berriz itzuli behar dira men lehiaren ertira. Fariba sufritzen ari da, bi boxeolariak ikusten. Errusia inguruan asko gertatzen da? Hoi da. Esan barun, Errusian badago xakerako kultura handia, eta hostia limpiaitzeko ere bai. Bai, Alemanian, Erresuma Batuan, Indian eta Errusian bereziki ibiltzen dira. Honetan, bai. Eta hemen ere egiten dira mundu mailako txapelketak, Europako txapelketa ere egiten da, eta mundu mailako txapelketa azkenekoan, ni partaideak irakurtzen aritu naiz, eta ez dut Euskaldunik ikusi. Beraz, hemen daukazue zuen aukera. Eta esaten duten bezala, Netflixek inspiratu bazaitu, xakean gehiago jolasteko, agian xakean eta burrukan. Nik egia esan jolasten unonta, Baina hauek jolastu ez, jokatu egingo dut, ez? Barkatu, hauek jokatu egiten dut, Zuk eta bio jolastu, ez? Nik onta jolasten, no? Bai. Xakera edo boxeatzen? Xake boxeora. Ni esegitzen itzan nire lehengusu batekin xakean jolastea, irabazi itezian, asarretu iten itzan, eta jaten nio. Kontatu gabe, hainitzan nila entrenatzen. Beraz, akaso izan zaitezke hautagairako bat? Ez, zein izango naiz urrengo kirolaren hautagaietako bat. Urrengo kirola, badugu beste bat beraz? Bai, 3. esan dut, gu 3 gara eta 3 kirola aukeratu ditugu. Eta 3 zenbakia gaina oso politia da. Beraz. 5 politiagoa. Eta 7, ja. Bueno. 3. kirolak 3 hitz ditu. Arri, horri, ar. Hoi ezagutzen duzu, ez da? Bai. Nork ez du jolastu noiz bait arri, horri, ar jolasera. Erresa da. Horriak, horriak arria estaltzen du, harriak guraizik zapaltzen ditu, eta guraizik horria mozten du. Ondo esan dut, eza? Bai. Bueno, esaten dute, jolas hau Txinan hasi zela, eta gerora Indiara zabaldu zera, eta handik mundu osora zabaldu zela. Oen dela ez dakit zenbat urte, 100 urte ditu. Matiles, Minnesota Batuarrak, jolas hau kirol bilakatu nahi zuen, eta horretarako Amerikako Rock Paper Scissors Federazioa. Ojo, Bulldog Crossley eta
White Fingers Sears ari garela aurrez aurre, Hau da, hemen daude leian Las Vegasen. Ze anglo gauzen gauz, ez? Begira finala, ari dira... Ati konzentrota dago Bulldog Crossley, White Fingers Oso da iza. Hortxe da momentua eta papera atera du. White Fingers Searsek Bulldog Crossley inguratuko du. Puntua beraze. Eta guen, itz zaiagorik... White Fingers. Wicked. Bai. Parra ingo duzu, baina hau da finala Las Vegasen Bud Light zerbeza markak patrozinatuta $50,000 jokoan. Jendez gainezka, denak euren Bud Lighta eskuan dutela. Horrek zera ematen du, ez dakit Extremoduroren agur kontzertua, zerbait. Orduaz berrio, epa! Eta zeta Bulldog Crossley entzat! Bueno. Here comes the biggest moment of... Mendator momenturik handiena of anyone's life esaten du. Inoren bizitzako momenturik garrantzitsuena. Scissors for Bulldog Crossley! Zer? Oso emozionante. Bum. Eta bada torazkeneko momentua. Zegertatu da, berriro empatea, ez da? Eta... Adi, jaun Andreo, goraintza etorreta momentu. $50,000. Hau bai da, match pointa. Eta tituloa. Hau da, hau. Crash him o crash her, hartzezu norez? Bai. Wicked Fingers Sears! Garaien! Eta ez dakit, bere aurpegia ikusi duzuen, baina, bueno, bazirudien irabazi dela, ez dakit. Bueno, haizu, ez? Irabazi dela, Versus Paperseko finala dirutza da, bai. Hori, esan bezala, Matxilesmen zen estatuetatako gizon bat, eta berak ikusi zuen, hau, kirol bezala ere, hemen badago badauka honek zehoze. Eta Amerikako Rock Paper Scissors Federazioa sortu zuen, jendea batzen joan zen, eta orain Rock Paper Scissors International World Championship, munduko harri-horriar txapelketa, egiten da urtero. Europakoa egiten da, Europako harri-horriar txapelketa. Eta azkenekoa irailean ospatu zen Budapesten. Egun da 50 partaide izan zituen, eta Matt Pridham galestarrak irabazi zuen. Hemen ere, aritu naiz ni partaideen zerrenda irakurtzen, eta Euskaldunik ez dut ikusi. Baina, nahi gustatzen zait. Txikitan jolasa gustatzen zitzaiten. Orduan, agian hasiko naiz praktikatzen. Baina hemen estrategiatik badago, estadistikatik bestearen buruan jartzetik edo nola? Esaten dute baietz. Nik irakurri dut Ez da guztiz ausazkoa beraz. Hori da, ez. Nik Matt Pridhamen elkarrizketa... Dauke, garaile izena, Matt Pridham. Matt Pridham irabazi du. Bere elkarrizketa irakurri dut, eta berak esatezun, zegoela estrategia bat, baina berak irabazi zuela etzelako estrategian hainbeste... Fijatu. Zerako hainbeste reparatu psikologian edo. Oida, baina egongo da, ze aurretik 7 urtez jarraian pertsona berak irabazi zuen, eta egongo da estrategiatik zerbait, beti 7 urtez jarraian ez dut sortea eduki. Edo azkarrazea, ez ezina. Epaiek mugatuko dute hori. Bai, noski. Eta, ez dakit, hemen arauak ez dira, hain zehatzak, hau da, gure jolasa. Eta nik proposatu nahi nizuen partida azkar bat ite. Nola eta partida diruen arten? Beti batek iraziko. Lehenengo bin arten eta gero. Bale, hasi zuek, besteakin bardu kontakizuna. Bale. Hortxe dira prez, Fari Basihan eta Goiuri Ezeiza, une honetan horriar partida hontan, partida bakarreko, jokaldi bakarreko partida egingo dugu, eta horrela izango da, 3-2-1 jokoa. Orduan atera hor duze, bai? 3-2-1 jokoa! Honek deskalifikazia suposatzen du. Faribak hartaziak atera ditu, goreiziak atera ditu, eta gero iskutatu ditu. Ez engantze, boiatan damarra... Beste aukerat emango diogu? Venga.
Venga, ba, 3, 2, 1, jokoa! Eta orain bai! Goiurik irabazi du, arria atera eta... hartazien kontra edo? Zure kontra orain? Venga. Fari basan barri duzu. Bat bi, hiru ez, hiru bat! Hiru bat jokoa. Vale. 3, 2, 1, jokoa! Empate! 3, 2, 1, jokoa! Ota, goiurik irabazi People is getting crazy in international area. Bueno, eta guk Let Me In kantonekin egin bar dugu aurrera. Hain zuzen ere, aipatu dugulako gaur Michael Stipe mondiaren urtebetetzea dela, baina Michael Stipek musika handi egiteaz gain eta kantu zoragarriak egiteaz gain egin zuen asko beste askoren ibilbide musikalean eragiteko, eta bereziki okurritzen zaizkigu hiru talde ez, Nirvana, Pearl Jam eta Radiohead. Nirvana. Bai, speaker euskaldun dena. Norbana. Edo Orbaina. Ba, Kurt Cobainen oso bizitzan oso garrantzitsu izan zen Michael Stipe, izatez Stipek bazuen plan bat Cobainekin batera. Zein bizitzan? Zein bizitzan? Bakizu honi nola ite zaian? Nola? Olkiko ordainetan. Olkiko ordainetan! Nola da, Kurt Cobain. Zo jakingo duzu, zua izan nahi esaten gaur ezetela. Nahi ez errepasonateatzea bota itezen guztik? Bai. Bai? Kurt Cobain esan barko benuke? Kurt Cobain. Kurt Cobain. Ba, Kurt Cobain bizitzan benezan garrantzitsu izan zen, eta entzun dugun Let Me In hau gainera berari eskainitako kantu izan zen. 94ean publikatu zuena rentaldeak, eta gainera urte hartan, esan da bezala, bazegoen plan bat, Michael Stipek bazuen buruan, Cobain bere txetik ateratzea, urruntzea, estudio horbiltzea, drogekin izaten ari zen arazoak eta saieste aldera, baina ez zuen lortu ez diskoa grabatzea eta ez dareko benen bizitza hori salbatzea. Helburu hortzegoen, eta pentsa zenbateainako izan ziren lagun Frances Bean Cobain edo Kurt Cobain eta Courtney Loven arten izandako semearen aitapontekoa izan zela Michael. Alabare markatu, aitapontekoa izan zela Michael Stipe. Eta etzen lagundu zuen bakarra izan, ze Nirvana eta Pearl Jam bezalako taldeentzat, eragina izan bazuen, Radiohead taldearentzat are gehiago, eta gainera, Tom Yorkek bere abeslariak onartu zuen, hainbat urte beranduago, depresiotik ateratzeko ikarri garrantzitsu izan zela berarentzat Michael Stipe bera. Harreman ondi izan zuen, talde guztiak, eta izan dute, eta badute oraindik ere, eta About the Letter ontan, hemen kantu modernoago den ontan, New Adventures in Hi-Fi diskotik, Tom Yorkek berak abestu zuen. Gaur Stipe ondiaren urtebetetzea, 60 urte beteko ditu Stipek, 60 urtean jaio zen, bai, matematikak ez bai dutxe egiten mintzat. Bere urtetan bere kantua. About the Letter Rem taldeak, Radiohead taldeko Tom Yorkekin batera osatutakoa. Welcome me, you show me something that nobody else has seen. Smoke out a dream, here comes a flood. Anything within the blood, these corrosives do their magic slowly. Sweet, fall, eat out a dream. Just another chain, cuts and tints, they catch the light. Aluminum, we can sling. I don't want to disappoint you, I'm not here to anoint you. I would lick your feet, but is that the sickest move? I wear my own crown, sadness and sorrow. Who'd have thought tomorrow would be so strange? My loss, here we go again. I'll take you over. Aluminum, tastes like fear. Turn around, so sweet. Tastes like fear. Food so sweet.
love. And what do you see? All of you, all of me, first and starting. And some of them, they're surprised. I can't look it in the eyes. Sicking out Spanish fly outs and kerosene, cherry flavored neck and car. I can smell the salt on your breath, sweat, victory, sorrow, smell. I got it. Aluminum tastes like fear. Adrenaline puts us near. Aluminum tastes like fear. Adrenaline. Tastes like fear. Process it tastes like fear. Process oh, so sweet. Tastes like fear. Tastes like oh. So sweet. Eta esan da bezala, segitu bagoaz, nora Oteizarekin txakurren inguruan aritzera eta gainera txakur arriskutsuen edo horrela deitu diegun txakurren inguruan aritzera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Beno, baipatu denik, txakur arriskutsuen, edo PPP, perros potencialmente peligrosos, txakur potentzialki arriskutuak, TPA. Dagokienen inguruan aritu behar dugula Nora Oteizarekin, eta horregatik esan dut, horrela deitzen digula, ze ez dakit, akaso izenearen atzean badagoia estigmarekin lotutako zerbait Nora, eta aztertu behar dugu beste modu batera hau ez. Bai, bueno, nik usten dut txakurren artean ere, nez eta ez duen ematen, arrazakari tema bat ere badago, eta batez ere usten dut naiz eta txakur guztiek duten beraien estigma nolabait izateko, justo horrela katalogatuta dauden hauek direlak azkenean estigma handiena dutenak, bai, gizartean. Aipatu ditugu TPA, txakur potentzialki arriskutsuak, askok gaztelaniatik PPP bezala ezagutzen dituztenak. Baina zein dira, hasteko arraza horiek edo zein daude aterki horren pean izendatuta? Bueno, nik denak ezakizkit egia esan, gehienak ezagutzen ditugunak direla Amerikan Stanfordrak, Pitbullak, gero ere Dogo Argentinoa, Fila Brasileroa, Akita Inua, guzti hauek daude... Eta nire txakur arraza gogokona. Rottweilerrak. Rottweilerrak ere hoi da. Zure txakur arraza gogokona da? Erdi desagertuta daude Rottweilerrak. Bueno. Gero eta gutxago ikusten dira, ez? 80ko hamarkadan ikaragarri pila ikusi ziren, 2000 urteko hamarkada hortan ere desente, baina nik esango nukan azken 10 urtetan desente gutxi ikusten dira, ez? Bai, ez daiteke modak egoten dira. Nik jarriko ditut modan. Bai, gero ere Dobermanak ere, baina hau kuriosoa da, ze Dobermanekin okerrez baldimanago Estatu Espainiarrean herrialde batzuetan bai, eta beste batzuetan ez da. Ez dago PPP bezala sarturik orduan. Lurralde batzutan. Lurralde batzutan, bai, barkatu. Bai, Espainiar estatuaren barruan, autonomia erkidegoen arabera. Hoi da. Aintzat hartzen dute edo ez, arriskutsu bezala. Hoi da. Hori ere, beste txakur bat oso modan egontzena. 2000ko hamarkadan. Bai, eta gero eta gutxego ikusten dena. Oso estigmatizatu. Bueno, orain pasatzen dena da ere, nola debekatuta dagoen belarriak eta isatxak moztea, agian Doberman bat ikusten dugu, eta ezkerela. Ezkera konturatzen. Doberman batenik. Baina, bai, gutxigo ikusten dira, bai.
Dobermanak. Bai, eta bueno, azkenean lege honekin pasatzen dana da, nik oraindik ez dakitela oso ondo nork, ez dakit, idatzi zuen lege hau, txakur hauen inguruan, dakidana da, idatzi zuen honek edo idatzi zuten pertsona hauek txakurren inguruan ideiarik ez dutela, eta lege hau defendatzen dutenak ideiarik ez dutela txakurren inguruan. Osea, hau argi eta garbi uzten dut. Zeren, oraindikan ez dago, osea, ez dago nork esplikatzen duenez, zergatik handira. Norbaitek badaki? Eta zergatik ez beste batzuk, eta Esan nahi zut, ez dago ezer genetikoki ez daukate agresibitatea. Nik ulertzen dut, adibidez txakur batek baldin badauzka kognizioko arazoak eta momenturen bateak eman baldin baditzazke konportamenduak ez direla previsibleak eta barrez, esatea, txakur honek arrisku bat du. Bai, eta arrisku bat du gaixo dagoelako edo arazo bat duelako, bai? Baina txakur hauek ez dute inungo horrelako arazolik. Osea, genetikoki agresibitatea ez dago gen batean sartuta, eta hau zientifikoki demostratuta dago, eta alare jarraitzen dute esaten txakur hauek direla potenzialmente peligrosos, baina ez dakit zertan oinarritzen diren. Eta niri oraindik ez dit inork esplikatu eta ez dit inun azalpenik aurkitu. Ez dakit. Bueno, legea ez du gehiagi ulertzen, eta ez dago hori zientifikoki edo beste modu batera ere eutxiko duenik, baina kontua da, hitzoien atzean izkutatuta azkenean sortu ditugula, ez? Beldurrak, ez dakit beldurra legearen aurretik zen, legearen osteko beldurrak, baina ez dakit, beldurra diegu txakurroiei? Bueno, azkenean hemen pasatzen dana, norbaitek zerbait inventatzen dula, ez? Nik horrela itzengo de pixka bate, baina nire ikuspuntutik da horrela, ez? Eta gainera usten dut, hau okerrez baldin badago, daukala zer ikusia, ez dakit, printzesa bateri edo monarkiako norbaiti, horrelako txakur batek momenturen batean zerbait egin zion, eta hortikan, lege bat sortzen hasi ziren, horrelako zerbait usten dut pasatzela, historikoki, eta ez duela horren beste denbora, eta hortikan aurrera, hasi ziren hartzen aintzatez, fisionomia batzuk, esaten zuten, arriskutsuak zirela, bai? Eta ikusten baldin baitu zute, esan dituten txakur guzti hauek, akita inua izan ezik, badira oso txakur korpulentoak esango genuke, daukate bular potentea, buru potenteak dituzte, eta gero ere hartzen da, aintzat, ze kilotako indarra egin dezaketen, hagoa izten duten... Matrai ezurrarekin. Bai, hoi da. Baina ikusten baldin badegu, osea, labradore bat, nire txakurra ikusten baldin badezu, izan daiteke PPP bat. Sartuta... Bularraren tamaina, txakurraren pixua eta den hartuko bagenu. Den hartuko bagenu, bai, orduan hor egongo litzake sartuta ere, baina ez dago hor sartuta, ere ulertzen detelako, begiratzen duela zertarako izan dira sortuak txakurroiek, baina eske ironikoa da, ze guk sortu ditugu txakur hauek. Eta azkenean iruditzen zaitena da, jartzen dituztela legedi batzuk, legedi murriztaile batzuk, eta zergatikan, bazuk esan dezun gatikan, ez, bildurra sartzen dute, inungo ez dakite argumentatzen, nondikan sartu bildurra hau, osea, jendeak bildurra die txakurroiri, eta orduan esaten dute, nola jendeak bildurra dion txakurra hori eta arriskutsuak diren, sartzen ditugu lege murriztaileak. Eta ze lege murriztaile dira hauek? Txakurrak ezin dute askatuta jun, kaletikan edo inundikan 6 hilabetetatik aurrera, musukoa edo bozala eraman behar dute jarrita, eta ezin dute txakur, eta 2 metro baino gutxigoko ugal batekin paseatuz jun behar dute. Orduan ezin dute, legea sortzen dute, eta beraiek ari dira egiten txakur hauek arriskutsuak izatea. Ez dakit esplikatzen naizen, baina eske horrela da, zein txakurri horrelako bizitza bat eman ezkero 6 hilabetetik aurrea, erotzeko arriskua du. Bai, eta esaten ari dira, diala txakur batzuk arriskutsua direnak, eta ari dira beraiek txakur hauek benetan arriskutsuak egiten, bai. Eta gero ere pasatzen da, jende batzuk dituela rottweilerrak eta horrelako txakurrak bazaintza txakurrak bezala. Eta txakur hauek karentzia askorekin bizi dira. Orduan pasatzen da, istripu bat pasatzen denean horrelako txakur batekin, bai? Inork ez du nahi horrelako istripua pasatzea, baina pasatzen diranean, azkenean geroz eta karga gehiago erortzen zaie txakur honi, baina zenek aztertzen du zer pasadan hor. Inork ez du aztertzen hor zer pasadan, bai? Eta legeak behartzen dizu, azterketa psikotekniko bat egitera, psikotekniko bat. Eta gero egiten dizkizue, dakidanez behintzan nahiko galdura absurdoak, esan, en plan, psikotekniko askotan bezala, ez? Bai, oida. Norbait akatzeko gogoa sentitzen duzu. Oida, eta zesango duzu, ez? Ez, eta orduan esatezu, bazuk izan dezakezu horrelako txakur bat. Pero lizentzia behar dalako, adibidez, adoptatzeko txakur hauek eskatzen dizute, eskotan, arraza hauen arabera, adoptatzeko euki berdezu lizentzia
PPP lizentzia, oza, daude mordo bat, protektoratan eta adopzio etxeetan, baina jende asko ezin ditu adopzioan hartu? Ez zaukaterako lizentzia hori. Bueno, lizentzia atera dezakezu, ordaindu behar dezu noski, eta gero aparte, auki behar dezu seguro bat. Erresponsalia zibileko. Ardura zibileko seguro. Ardura zibileko seguro bat, bai, beste txakurrekin izan ez behar dezuna. Orduan, dena dira lege murriztaileak. Eta denak egiten dituna da txakur hauen integrazioa oztopatu. Erabat, bai? Baina inor ez da arduratzen esateaz pertsona batek horrelako txakur bat hartzen duen pertsona batek ze behar dituen horrelako txakur bat hartzeko. Ze azkenean fisionomikoki dira oso txakur potenteak eta badaude nerabeak hartzen dituztenak horrelako txakurrak edo adibidez, ez dakit, zuk baldin baduzkazu inseguridade oraintxe pasada bat. Gure bigarren kafeko laborategiaren bi aldetatik hemen pasatzen da jendea eta ikusten ditugu. Bai, Amerikan Stanforda pasada. Bai, eta azkenean hori ez dala egiten azterketa bat nork hartuko duen txakurra, horrelako txakur bat. Bai, eta egin beharrean inbertsio bat, jendeari formakuntza ematen eta jendeari esplikatzen eta ikusten ze behar dituzten eta bar, ez esaten dute, multekin funtzionatzen dugu, horrela zuk txakurra askatzen baldin badezu momentu batean, juten ez zure gana eta harrapatzen bazaitut 200 euroko multa jartzen dizut hasiera batean, eta gero izango da 1000 eurotako multa bat, eta bar. Orduan, oso zaila da horrelako txakur batekin elkarbizitza, gizartean elkarbizitza lasai bat egitea. Gizarte kapitalista honetan, ez? Bai, eske da niretzako da horrela. Bai, eta gero gaina lan egiten dezunean horrelako txakurrekin eta txakurra hauek dituzten pertsonekin, bazkean ikusten dezu denak ze gaizkeidian pasatzen, ez? Emozionalki. Esan dizut, txakur oso zaurituak izaten dira normalean. Eta legeak ez du laguntzen ezertan zauri horiek sendatzea edo txakur horien tendentziak aldatzera? Ez, eske gainera, eske supermajo dira. Nola esan, egia da, oso txakur jatorrak dira, emozio altoak dituzte, astoak dira, baina oso korporalak direlako, labradoreak bezala, baina emozionalak dira, labradoreak ere nahiko emozionalak dira, eta badaukatea agian, gestioko esango nuke arazo bat, momenturen batzutan, batez ere nerabezaroan, baina gero ja autorregulatzeko gaitasun handia dute, baina esperientziak izateko ezin baldin badituzte izan, ezin baldin badute ingurunearekin behar duten bezala errazionatu, hori dena galtzen dute, aukera hori ikasteko aukera galtzen dute, eta hau dena beraien kontradijoa. Eta dago beste arazo bat hemen, ze bai Amerikan Stanfordak eta bai pitbullak daude selekzionatuta, konflikto baten aurrean edo urduritzen direnean, ahoa itxi eta ez irikitzeko. Daukate blokeo bat, baina ez da blokea, bereiek ez dira ahoa itxita gelitzen nahi dutelako. Baizik eta selekzioa dagolako nun ez dien uzten, eta nibelak asko jetxi behar dituzte hori askatzeko. Ze pasatzen da? Nola hau egiten duten, jende asko pentsatzen du orduan txakur horiek hobeto dela inoiz ezer ez kozkatzea. Esan dizut, ez jostailuak, ez eskuak, ez ezer. Eta ze pasatzen da orduan, tensio asko sortzen zaiola ahoan, eta ahoa beste hainbat gauza bezala erabiltzen ikasi behar duten herramienta badela. Eta hor bai aikera sortzen gehiago PPP bat. Ezin dugu, eta ditugu sinesmen guzti hauek, egiak ez direnak, baino egiten ez direla horrela. Naturaren kontra doazenak. Bai, erabat, azkenean ez diozu txakur bat itxakur izaten uzten. Eta pena bada. Ni badaz badai naiz jartzen streamingan argazkiak. PPP txakur. Badago. Majoak direnak. Superpolitiak. Ze aurpegi politia daukaten eta ezin dutela arriskutsuak izan aurpegi horrek. Zeko aurpegia daukan horrek. Bai. Gero daukate beste gauzateren, nola horren emozionala dira asko espresatzen dute eta gainaren beraien espresioa nahiko potentea da. Bai, orduan beraien jolasteko modua daztoa eta gero gaina egiten duten marmar potente bat bezala eta asko izutzen du ere. Eta pertsonak, dia ez ulertuak bezala. Gizartean ez ulertu batzuk dira, gaixuak. Bai. Egia da asko ikusten direla eta asko ikusten dituzu. Aukera hori mogizu ikusteko lasei xamar, jolasean, eta hori ez, kalean egotea behartu dituzten ual, mozal eta guzti gabe, benetan, oso txakur majoak ikusten dira, txakur jostagarriak, txakur alaiak, saltinbankiak, bat bestearekin nola, hasta potro xamarrak, korrik hasi eta txokatu egiten dio behin artean, eta berriz ere korrika da derrapatzen dute, eta baina, egia esan, transmititu duten sentsazioa hori xe, ez txakur oso jatorra. Bai.
Bai, nik usten dut hemen paradigma aldaketa bat egon beharko lukela, ez, eta usten dut hori esan duten bezala leno, egon beharko lukela inbertsio bat, pertsona batek txakur bat hartzen duen momentuan, hartzen duen txakurra hartzen duela, aukera izan alizateko hori ez, formakuntza bat izateko, jakiteko txakurrari nola eman diezaioken bizitza on bat, eta horrela elkar bizitza ondo juteko, bai, edo azterketa bat egin ze pertsonei ematez ezkien txakur batzuk, ez? Azkenean, gizartean zaitzen baldin bazaie, gero gaina arazoak izaten baldin badituzte, oraindik gehiago zailtzen zaie, bai? Eta txakur jabeak, nahi txakur jabeak esaten diaten, eske ezin dut kale atera, eske ez ez dare kale atera txakurrarekin, bai? Ezki pasatzen dutelako. Bitu irudi hau. Eske nik ezin dut ikusi. Da pitbull bat ume, jaio berri batekin. Ari da babesten. Mesarkatuta dauka. Superpolitxa. Bai. Hemendik aldarrikatzen ditugu txakur... Hauek. Txakur hauek. Inork arriskutsutzat edo dituen hauek txakur maitagarri bezala. Bai, gero pasatzen da ere, nola ez jakintasun hau dagon, oso diskriminatuak direla beste txakur jabengatik ere. Ze beste txakur jabek bildur asko izaten dute txakur hauek beraien txakurrakin erlazio izatea. Eta orduan sozialki ere edo sozializatzeko garaian beste txakurrekin zailtasun asko izaten dituzte eta honek ekartzen die gero ere erlazio arazoak izatea beste txakurrekin. Hoi jarrita hori azkenean egia dela, txakur potenteak direla eta indarra dutela. Neri iruditzen zait oso kuriosoa ere bere ahoan asko fijatzen gehala, baina gero daukatela zakin nola esan, oso ondo kontrolatzen dutela beraien gorputza, bai, eta asko erabiltzen dutela. Adibidez, txakur bat frenatzeko garaian, ahoa ez dute erabiltzen horren beste agian, erabiltzen dute gehiago petsua, bai, orduan burua botatzen dute atzeraka, eta petsuarekin jotzen die, eta galditzen dituzte txakurrak edo eskuak erabiltzen dituzte, edo, bai, eta da politia ikustea beraiek nola konpontzen diren edo nola erlazionatzen diren beste txakurrekin eta ze erramientak erabiltzen dituzte beste txakurrekin erlazionatzeko garaian. Bai. Así que bai, ni ere apuntatzen naiz. Txakur hauen gizarterako integrazio hobego batera eta duten estigma handia kentzen saiatzera eta jendeari aurre iritzi bat izan baino lehenago txakur hauen egia ezagutzea, ez? Eta errestea beraiei. Bai, Hendik horrela guretzako izango dira TOM, txakurro oso majoak. Ze polita. TOM-ak. Tom. 2008 bateko asmo honen zerrendarako beste asmo hon bat, ez izatea txakurra razista. Hoi da. Eta ni banaiz, Txakurra razista zara? Onartu behar dut, saio honetan, txakurren tartean, nora oteizaren aurrean. Txakurra razista naiz. Fariba, bazkariko labanak orde ditezu. Baina ze txakurrekin zara razista? Ez diguzte kontatuko? Yorkshireak ez dia txakurrak. Yorkshire terrierrak. Zer die ba? Baina goiuri, lehengon kriston eskutitz politia irakurri genuen, eta Yorkita hitz egiten zuten, eta esate zuten, nola diran... Profesionaltasuna gaindu zenun zure razakeriaren gainetik. Gaizki pasatu nu, gaina banaketa egin genuen, eta nahi tokatu zitzaiten... Yorkia. Kasualidadea. Ez igual ez. Zaiztak puntu batekin. Eta gaizki pasatu, baina ez nire aurten joa beste asmoan bat, ez izatea arrazista. Txakurra razista. Yorkshireak beti dia terrierrak txiki-txikiak, edo bau beste Yorki bat? Terrierrak dia beti. Eta daude mediano, pequeño eta toi edo horrelako zerbait. Eta mini-mini. Baina mini-mini horiek dira gure inbentzio bat. Gero ere ez eskegia da, gero ere esan... Azte selektiboaren ondorioz sortutakoak edo. Bai, azkenean merkatu batera bideratuta daude, eta orduan jendeak ikusten baldin badute, jendeak txakurrak geroz eta txikiagoak nahi dituztela, orduan eta geroz eta txikiagoak egiten dituzte, baina karo hau ere naturaren aurka dijoa. Eta txakur bat dela ulertzearen aurka ere, porque oso ezberdinak dira batzuk besteengatik. Gero PPPen inguruan ere kontutan izan, geroz eta
ez dakit, iten zuztela selekzio batzuk askotan muskuloekin zer ikusi daukatenak, adibidez, baude Amerikan estafiak eta... Estanforrak. Bai, bueno, badirela, ez dakit nola ditzen zaion horri, osea, ematen du direla, nola dira pertsona hauek? Bai, kulturistak. Kulturistak ematen dutela, baino... Bai, hipertonifikazioa edo daukatela, ez? Baino, eske ezin dute ez dare arnasa ondo hartu, osea, ezin dute arnasa ondo hartu, ezin dute ondo mugitu. Gaizkiari garen egiten, olatu artifizialak, txakur artifizialak, hau geltu inbarda. Dena artifiziala, baino erosten de jarraitzen dugun bitartean ez da gelituko, eta usten dut kontzientzia asko falta dela oraindikan, gai asko eta askotan. Nik jarri dizuet hor argazki bat, Yorkshire bat eta Doberman bat, eta bakoitzak aukeratzeko zein nahi duna. Bueno, bakoitzak berea dauka, Bai, horregatik, bakoitzak. Eta hori ez da Yorkshire txikienetako izango? Ez, baina itxusinetako, seguro. Usten dut bakitela ze argazki, bai, eske, baina izela, zitua jarri diotelako. Eske horiek ere daukate estigma bat gaixuak. Bai, hor, gizakiak bilaketa eta azketa selektibo hortan sortuko zuena, baina gero, gure bizi moduan txakurro hoiekin ere ze aurriritzi eta ze txolinkeria pila egiteko joera dagoen, Pradako ez dakize soinekito txakurrantzako eta lazitoa eta ruloak eta... Mugitzen da diru pila bat. Pila bat, mugitzen da. Berriz ere kapitalismoa guztien. Bai, horrek diru asko mugitzen du. Bai. Orduan hori, horrelako txakur batekin topatzen zeatenean, nik gomendatuko nizueke edo eskatuko nizueke aukera bat ematea. Txakurrari. Ikustea, nola gerturatzen den zuen gana, ikustea nola gerturatzen den beste txakurren gana, jabearekin hitz egitea eta galdetzea, bai, alde egin beharrean, eta espaloi batetik bestera pasa beharrean, saiestu beharrean, ze hori askotan pasatzen da. Aukera hori eman marko diegu, eta nola izare agurtu egin marko du saioaren azken minutoetan, baina, haizu, Yorkiarekin ari zartela, Yorkshire ez zaizu gustatzen, goiuri. Ez. Baina, Yorkshiren jaiotako musikariekin arazori duzu? Ze gaurko egunez jaio zen, John McLaughlin, ez da inola pronuntziatu? John McLaughlin. Nola oskatuko zenuki hori? Ez da egit? Erresuma datukoa, Yorkshirekoa. Gainera, zento britanikoarekin ahet. John McLaughlin. Bakizu daula YouTubeen bideo bat dala How to Pronounce John McLaughlin? Egiten. Bai. Nik ezin de jarri, baina... Nik ere ez du jarriko, ze gaur protagonista bera da, 1942an jaio zen gaurkoz, jazz gitarrista ikaragarria, askorentzat esperimentu kurioso xamarra egin zuen, Aldi Meola eta Paco de Luciarekin batera, gauza zoragarria egin zuten, baina entzuten ari garen hau bikoan da, Paco de Lucia handiarekin, John McLaughlinek egindakoa, eta hemen... Montrealen 1987an zuzeneko batean egin zuten One Melody eta My Foolish Hearten arteko nahasketa ari gara entzuten, eta gaineran hau entzuten agurtuko dugu gaurko saioa. Baina hori baino lehenago, nora otiz ere agurtu imarko dugu. Ez da gitu oraindik osonaketaren bat badaukagun egiteko, txakurre arriskutsuen artean, dagoeneko arriskutsu ez diren horiek. Jork urtai azpikoa bai, ez, goiuri? Hori bai. Ai, nik esan dut ba, Pues ondo, baina zu, gero aztertuko du, saio bukotan nola oskatu John McLaughlin. Mike Loughlin. McLaughlin kulki, baina gatxa badori. Mike, baina MC hori inoiz Mike oskatzen da? Hemen idatzen. Zebestela Mike Donalds izango zen, ez? Edo Mike Manaman. Hola jartze baizu. Mike Loughlin. Mike Loughlin. My lovely goiuri. Ez dakit nik paradigma berrien gai hau. Beno, arratsaleko 5 eta 53 minutu, guk ere azken txampa dugu, eta txakur, nola zien, txakur oso... Tom. Txakur oso majoak. Txakur oso majoen inguruan egindako osnarketa hau, edo txakur arriskutxatetik majoetara egindako bideo ere, agurtu barra daukagu, beraz, norat izan mila esker. Eskerrik asko zuei. Eta guk Tom McLaughlinekin, edo euskalo nola, agurtu behar dugu saioa. Ez? Nola zango juri? Bidea ez dakit.
Ui, txika. Ya está. Zona jartze zian. Barixe, eskerrik asko hor, uinen bestalen egontzareten guztioi, baina Paco de Lucía eta bere lagun Jon George Herrekoarekin agurtu behar dugula gorko saioa. Izan ondo, eta bihar gehiago, etzi ez, gero berriro bai, aste arraroak ditu aurretik. Bai, festa pixka. Joan gara kontatzen bihar programa dago, etzi ez dago, eta danakoa. Fariba, datorren astera arte? Datorren astelenean saio badaukagu. Bai. Zuri goiuri bihar arte. Datorren astelenean oparikin etorriko zara, ezken igande nere urte betetzeko naga. Jode! Bai! Bale, Fariba egikarriko dizunik ez. Bai, ninkarkatzu bat. Agur, agur, agur! Agur! Ba, hauek dira, Paco and Jon, holaxe, Paco de Lucía eta Jon McLaughlin, eta gu bigarren kafetik, agur esaten arratsaleko 5:56 minutu diren. Keep calm and bigarren kafea.